Bueno, hau garrantzitsua. Atal hau. Urrengo guneak egin arituko geha. Intercambio de información. Gure sistema analogikoa eta digitalen artekoa. Sistema digitala eta sistema analogikoa. Sistema analogikoa tarte zerotik, 7,5 edo minus 7,5-tik 7,5, eta digitalak zeroak eta batak. Nola itzuli zeroak eta batak tensio batera, edo nola itzuli gure zuen abiaduraren sensore horren tensio bat 7,5 direla, ez dakit zenbat kilometro orduko ontara. Ikusi dugu nola kodifikatu informazioa bat, ez ere zenbakiak garrantzitsuna hori izan behar da. Orduen, bi bideak, bi ataletan ikusi behar dugu. Hasi behar gea, 8.5 atala, digital analogiko informazio trukea, edo interkambio, edo pasabidea. Digital analogiko informazio pasatzea. Digital analogiko. Ideiak. Ikusi ditzagun, lehen da bizi ideiak eta gero zirkuito zehatz bat ulertu behar duzuena, elegante, bihurtu behar duela zerbait digitala, zeroak eta batak zuek nahi duzen zenbaki batera. Elegante, ikusiko duzue. Egoera hau izango zen. Sistema digital hau daukagula, suposatu ezagun, digital bat. Honek egiten du lana bitekin. Demagun 4 bitekin egiten duela lana. Eta paraleloan ditugula. Hemen ikusi ditugun bezala. Ez dakit, marrasteagatik, 4-8 izan daitezke. Digitala. Ideia izan behar da bihurtzea hori balio, tensio balio batera. Osea, irteera izan behar da. Tensio bat, V bat. Eta behar dugu bihurtzea digital analogiko. Simboloa jarri behar duzu zenean. Bihurgailuaren simboloa hauxe. Hartu behar dugu informazio digital hori, bihurtu behar dugu tensio bakar batera, hauxe izan behar da digital analogiko converter, DAC, digital analogic converter, digital analogiko bihurgailua, eta hemen behar ditugun parametroak hauxe dira. Zenbaki digitala hemen da zerotik denak zeroak eta maksimoa denak batak. Digitala, bai. Baina hemen tensiora bihurtzeko oraintxe, proiektuaren sensorearekin aritu zareten bezala, erabaki dugula, irizpide bezala, minus 7,5-tik 7,5, satarte bat behar dugu. Eta erabaki dugu horrex izatea. Hartu genezaken minus 10, eta funtzionatu behar du ere bai. Ba hemen, tensio batera bihurtu behar dugunean ere erabaki beharko dugu ze tartean aritu behar garen. Minimoa zein izan behar den, eta horixe, simbolo honetan horrela irudikatu behar dugu. VR minimoa, tarte horren minimo bat izan behar dugu, 0 volt adibidez, eta maksimoa, zuen kasutan, 7,5, edo minus 7,5, edo 0 eta 5, VR max. Tarte bat, eta ideia da, zenbaki digitala txikiena denean, 4, honek izatea, hemen izatea minimoa. Hau maksimoa denean, hemen izatea maksimoa. Tarteko edo zein balio, pues tarteko balio bat, baina tensio bezala, hoi da ideia. Adibidez, demagun hemen sortzen dela eta guzti hauek kontrolatuta erloju batekin, Zeren, klaro, informazio hau dago denbora bat, periodo bat, hau dena kontrolatu behar dugu erloju batekin, edo, bai, CLK erloju batekin, edo aginduak sistema hemendik etorri behar da, honek bihurketa egiteko. Adibidez, demagun momentu batean, denboran ailegatzen zaigula, paraleloan hemen, 3 bit ditugula, suposatu ezagun, ailegatzen dela 0, bat. Urrengoan ailegatzen dela 1, 0, 0. Urrengoan, 1, 0, 1, 0, 0, 0, 1. Osea, sistema digitala dabil egiten berea, prozesatzen informazioa, eta hemen irteran daukagu, tak. Eta bihurtu behar dugu zenbaki bakoitza, tensio balio batera.
Orduan, ideia hau izan behar da. Begira, demagun, bihurgailu honek bere minimoa dela 0 voltio eta maxima 5 voltio. Hori da, 5 voltio. Eta hemen 3 bit ditugula. 4 izango genituzke. Orduan, tensio tartea izan behar da. 0tik bostera, eta 3 bit ditugunez hemen, 3 bitekin irudikatu ditzakegu bi berriru 8 zenbaki ezberdinak. 8 zenbaki. Txikiena 0 eta handiena bat 7. 0tik 7. Ez, 0tik 7. N bitekin bi berrene zenbaki. 3rekin bi ber 3 8. 0tik 7. 0, bat. Orduan, 8. 3 bitekin 8 zati egin ditzakegu, tarte honetan, txikiena egon behar da hemen, eta handiena hemen. Orduan, 3 bitekin izan behar ditugu 8 biber, N, 8 zati. Orduan, egin behar dut nire tartea 8 zatitan, nire tarte analogikoa 8 zatitan, ziren N bit ditut, N bit, eta kodifikatu behar dut. Esan behar dut. Zenbaki digita txikiena izan behar da 0 voltio. Eta handiena, esan dizu eta handiena. Urrengo zenbaki digitala, 0, 0, bat, izan behar da balio hori. 0, bat, 0 dela bi, hau. 0, bat, hau. Bat, 0, 0, lau, laugarrena. 0, bat, bi, iru, lau. Bosgarrena, seigarrena, eta zazpigarrena. Ez da elegatzen bostera, baina aurrekoan gelditu behar. Horrela esekin behar dugu. 8 zatitan bat, zatitu, eta handia aurrekoan. Eta denboran, ailegatzen zaigu informazio hau. Honek hau egin behar du. Honek, ailegatzen zaionean 0, bat, dala hau, jarri behar du tensio hau. Hau da, 0, bat, esan nahi duela 3. Jarri behar du 0, bat, bi, 3. Tensio, eta azten bada tensio hori. Pues 5 zati 8 bider 3. 5 zati 8 bider 3. Ja, 5 zati 8, bakoitzat 0,6 bi 5, bider 3, 1,8 zazpi 5, lo que sea, balioa, hemen ikusten dute. Urrengoan 4, hemen jarri behar du 4 voltio, periodo horretan 4. Eskailera moduko seinale bat izan behar dugu, baina hau ja analogikoa da, hau ez da digitala. Urrengoan 5, dala hau, jarri behar du hau. Berritze 5. Hau da 4, hau da 5, hau da zazpi. Urrengoan hemen, igo behar da zazpira, ontza. Zazpi eta hor mantendu behar da bi, berritze 5era jarritzeko, bi periodo 5, 3, hemen dagoela, gero batera, hemen dagoela, eta berriz 3. Bueno, seinale karratu modukoa, baina ja ez da digitala, da 0 eta 5 arteko seinale hau. Horixe da honek egiten duela. Agindua denboran baldin badaukago, sarrerako zenbaki digital hau bihurtu behar dugu tensio zehatz batera. Egon behar da, tarte horietan, zeren, klaro, digitalizatzerakoan ezin ditugu hartu balio infinituak, baizik eta horiek. Orden jau ja, V, D, A, C izango zen. Irteera hau da hau. Urrengo gunean ikusiko dugu zer gehiago indezakezugun hau txukuntzeko. Pasabide basuko filtro bat bakarrik. Hemen pasabide basuko filtro bat jartzen badugu, RC filtro bat, ja bihurtzen dugu horrelaxikoan. Seinale analogiko garbi batean. Elegante. Baina urraz garrantzitsuna hauxe da. Honek egiten duena. Lehendabiziko bloke honek. Urraz gehiago egongo dira, bihurketa honetan. Baina hau izan behar da lehenbizikoa. Vale, datuak hemen. Resoluzion. Jode, badaukagu. Bereizmena. Tarte analogiko bat. Badaukagu bit kopuru bat. Zuek ikusten duze, 3 bit beharrean erabiltzen baldin baditugu 4, 2 ber 4, 16. Osa, 16 kombinazio izan ditzakegu 4 bitekin. 0tik 15era. Orden, hau bikoiztu egingo genuke. Orden, zehatzau izan berda, 4 bitekin zehatzago, 5ekin gehiago, 10ekin gehiago. Orden, lotuta daude. Bit kopurua, eta hemen daukagun bereizmena edo resoluzioa. Bereizmena, ikusten duzu dela, gure tartea,
gure tartea, orokorrean, hauken hau, VR max, VRF max, ken VR min, zati, n bitekin irudikatu ditzakegun zenbaki kopurua, bi ber n. Kasu honetan, bost zati zortzi. 0,6 bost zan, bere izmena, adibide honetan. Hau da, 0,6 bost voltio. Tarte hori, resoluzioa. Sistema honen resoluzioa, ez da oso ona, ia voltio bat, baina hauxe. Eta lortzen ari garen tentsioa, VDAC, ikusten duzu dela, bereizmen hori bider balio digital horren balioa. Bereizmen hori, bider balio digitalaren balioa. Eta hori irudikatu behar dugu horrelaxe. Balio digitala, horrelaxe. Bereizmena bider zenbakia. Kasu honetan, 3, 4, 5, 5, 7, 8, 5, 3, bat, 3. Osea, bihurgailu honek hauxe dabile egiten. Ematen ari gaitu, tensio bat duela balio. Bereizmena bider balio digitala. Hortxe daukagu erlazionatuta. Balio digitala hemen daukagula. Eta irtera hemen. Lotuta bit kopurarekin. Nahiko intuitiboa da, ideia hemen ikasberrik gauzak ez daude, hortxe daude denak eta. Bale ba, ikusi dezagun orain, nola egin dezakegun hau. Dakigunarekin. Nola egin dezakegun zirkuito, badirudi super zaila, ez? Sartzen diozula. Zenbaki bat digitala, bajua altua, eta tensio bat irtetzea horra proporzionala. Ui, zaila dirudi. Hasi gaitezen pensatzen, ia. Hasi gaitezen pensatzen. Zenbaki digitala. Hasi gaitezen sistema digitaletatik. Eta orokorrean zenbaki horiek nola dira. N bitekin izan behar dugu zenbaki digital lehendabiziko digitoa, bigarrena izan behar da B bat, eta handiena izan behar da B bat, B n-ken bat. Osa, 3 bitekin daukagu, 0 bat, bi. 4 bitekin, 0 bat, bi, 3. 0tik hasten garenez, n bitekin, zenbaki bitarra forma hau dauka. Bale. Ordenik, adibidea egin behar dut 4 bitekin, bale, argiago egiteko. Demagun 4 bit ditugula, orden zenbaki bitarra izango zen, adibide hortan bezala, B3, digito bat, B2, B bat, eta B0. Hoxe da, sistema horrek sortzen duena. 4 digito, 0 bat, lo que sea. Bale. Eta hori behar dugu bihurtzea hontan. Eta ikusi dugu daukagula. Bereizmen bat eta balio digitala. Hauxe da, zenbaki digitala, baina honen balio digitala zenbat zan. Badakizu digito bakoitzaren balioa zela hau bat, hau bi, hau 3 eta hau 4. Osea, balio digitala, kasu honetan, adibide honetan, izan behar da. B3, digitori, baldin bada bat, bere pisua da oinarria berriru. Bider 8. Eta balioa izan behar da, ere bai. Digitori, bider oinarria berbi. Eta digitori, bider berbi, berbat, gehi, azkeneko digitoa, bider berbi, ber 0. Osea, bat, bi. 3 bider 8, gehi B, bi, bider 4, gehi B, bat, bider bi, gehi B, 0, bider bat. Osea, balio digitala hori da. Hau da, digito bakoitzaren pisua, balioa, ikusten duzu, bikoizten dela. Bale. Orduen, sistema dabil ematen hau, eta guk beharko genuke hau kalkulatzea, ideia honekin, hau izateko nolabait kalkulatzeko. Nola egin dezakegu hori elektronikoki? A ber, elektronikoki nola izan dezakegu? Orduen, ideia bat, izan behar da, hauxe. Tentsioekin aritu beharrean, demagun, ditugula, 4 adar, eta bakoitzako intensitatea, adar
Badaukagu adar bat intensitate batekin. Jartzen dugu tensio bat, erresistentzia bat, eta intensitate bat. Gero, irudikatzeko honen pisua, intensitate bezala elektronikoki, izan behar da honen erdia. Honen erdia. Itxuen, bai. Edo hasi gaitezen hemendik. Adar bat, intensitate batekin. Gero, beste batean, jartzen dugu, adar berdina resistentzia erdiarekin, izateko bi aldiz intensitate hori. Gero, hirugarren adar bat, izateko lau aldiz intensitate hori, resistentzia erdiarekin. Eta beste bat, izateko 8 aldiz intensitatea. Oda ideia bat. Beste ideia bat da, alderantziz pentsatzen badegu, hemen izatea intensitate bat, eta hemen erdiak. I zati bi, I zati lau, eta I zati 8. Osa, egoera berdina da, egoera berdina izango zen. Hau da, izatea adarbetan eta bakoitzan bestearen bikoitza edo erdia izatea. Nola bait, bakoitzaren pisua garrantzitsuago delako, kokapenaren arabera. Hoi nola egin dezakegu, oso horrexa da. Nola egin dezakegu zirkuitu hori. Venga. Hasi gaitezen, adarroiek sortzen nolabait elektronikoki, gero pentsatuko dugu nola bildu, baina digito bakoitzaren pisua intensitate bezala izateko, pentsatu dezagun, adibidez hemen jartzea VRF, eta nik lurrera jartzen baldin badut hemen erresistentzia bat, hau ez marraztu, ez marraztu. Zeren gero, hemen intensitate bat izan behar dut, erresistentzia hau baldin bada honen bikoitza, ez? Intensitate hau izan behar da aurrekoaren erdia. Hemen jartzen baldin badut, hau R. Hau baldin bada I, hau izan behar da I zati bi, zen intensitate hau da VRF zati R, hau da VRF zati bi R, oza, erdia, eta hau izan behar da VRF zati lau R, ikusten, erdia, eta hemen 8 R jartzen badugu. Intensitate hau, VRF, zati 8 R. Egoera honetan egon ginen. Osa, baditu zirkuito honetan, lau adar ezberdina, bakoitzaren intensitatea aurrekoaren erdia dena. Gero pensatuko du, nola hartu, digito horren arabera, batutzeko edo ez. Baina horrein gozau. Bale, hau eixek konbertzialki egiten ziren. Baina izatea zirkuito batean, lau erresistenzien balio ezberdinak, tolerantziak eta bar direla eta errore asko sartzen zuen. Orden, ideia hau mantenduz, hau lortzeko mantenduz, beste egoera hau proposatzen da, eta hemen jarri behar dizkizet, ikusko duzu ez elegantea. Orden, ideia hau berdina jarraituz, begira. VRF, edo VR max izango zen, eta izan behar dugu. Hemen, erresistentzia bat balio ontakoa. Hemen, erdia. Hemen, bi R berriz. Osa, bi resistentzia balioa. Leheno genituen lau ezberdinak. Orain, bi bakarrik. Eta guzti hauek lurrera konektatuta denak. Hemen. Berdina. R, bi R. Osa, erresistentzien bi balio, eta hau tolerantziak hobeto geratzen dira. Hemen, R. Hemen, bi R. Bat, bi, hiru. Eta hemen, bi R. Eta guzti hauek lurrera. Hau proposatzen dizut, uste daudela, bai. R. Zirkuituen helburua berriz, da, saiatzea lortzea, hau. Aztertuko dugu zirkuitu hau, ikusko zu ez elegante, hau kasi beti sartzen data. Aztertuko dugu hau, zirkuitu hau. Kalkulatu dut intensitate hau. Intensitate hau da, hau, VR jarri gu, bale, VR beharrean, zati bi R. Intensitate hau da VR zati R. Zati bi R. Orain, begira, orain, hemengo intensitatea kalkulatzeko,
arutza duana edo, egin behar dut erresistentzia baliokidea. Begira, Magia. Hauen paralelo azten bada. Erdia, R. Hauen paralelo R. R honekin, serien, bi R. Bi R honekin paraleloan, bi R paraleloan bi Rrekin, R, bi R paraleloan, R. R honekin serien, bi R. Bi R paraleloan honekin, R. Osea, eta R paraleloan Rrekin, bi R. Osea, erresistentzia guzti hau da bi R. Orden, intensitate hau da honen berdina. Banatzen da bitan. Edo, beste modu bat. Hemen R eta honen baliokidea bakizu zen bazan. R, bi R, R, bi R, R. R serien R. R, hemen zeten izan behar dugu. Erdia. Zer hau dena da R. Hau da, VRF zati bi. Hau dena R delako. Elegante. Intensitate hau, zen bada, hemen jarriko dut. Zen bada, tensio hau, zati erresistentzia hau. VR zati bi R, zati bi. VR zati bi, zati bi R. Tantan, honen erdia. Hemen berdina, hemen daukagu tensio hau. Hemen R eta erresistentzia guzti honen balioa R, bi R, paraleloan R, R serien R-rekin. Hemen honen erdia. Zati lau. Elegante. Intensitate hau, tensio hori zati bi R. VR. Zati bi R eta... Begira, intensitate bat, intensitate hori zati bi, intensitate hori zati lau. Hemen berdina, zer dago, tensio hau. R serien R-rekin. Tensio hau, VR zati zortzi. Orduen intensitate hau, VR zati bi R eta zortzi. Joder. Elegante. Beste baino eleganteagoa. Antzekoa, baina lortu dugu hemen intensitate bat. Hemen intensitate hori zati bi, intensitate hori zati lau, intensitate hori zati zortzi. Zen ideia da, zenbaki digitatua sartzerakoan tensio bat lortzea pisu horiekin, nola bait. Orain, bakizu zer egin behar dugun orain? Bale, badukagu hau. Pues orain txe, marraztu behar dut hau pixkatu hori da, Zuen kasuan, ez dakit nola markatu, Da, zirkuito berdina. Igual berriz marrazten baduzu igual hobeto, Osea, egoera hauxe aztertu dugu. Zaran, zirkuita baldatu gabe, egin behar dudana da, sistema bat, biltzeko intensitate hau, digito bitar bat baldin bada bat, eta baldin bada zero ez biltzeko. Orduan, naiz eta oraingoz ez ikusi nola egin behar dugun, ideia hausitzen behar dugu. Nik, balio digital garrantzitsuenaren arabera, egin behar dut hauxe. Hau baldin bada zero, egin behar dut hemen etengailu bat konektatzeko onutza, eta hau baldin bada bat, egin behar dut etengailu konektatzea onutza. Itxoin, eta berdina hemen. Hau laxe. Txin, ez. Hau, hor laxe. Eta, hauxe. Hor nun jarri berdu, B2 etengailu bat hemen, B2 hemen, etengailu bat, B1 hemen, B0 hemen. Orduen hauek baldin badira 0, etengailu konektatu behar da onutza eta zirkuitazta. Baldin bada bat, konektatu behar dugu onutza. Bestera. Dena marrazteta ikusten baduzu, hobetu ulertuko duzu, Osea,
hemen egin behar dut etengailu bat MOSFETekin egiten dela, eta hauen arabera konektatu behar dugu. Edo nutza, edo nutza, edo nutza, edo nutza, edo nutza, edo nutza. Eskubira baldin bada lurrera, orain arte aztertu dugun bezala, baina ezkerrean, begira zer egin behar dugun. Ezkerreko konexio hau izan behar da hauxe. Begira, Gure amplifikadore magikoa. Jarri behar diegu lurra virtuala. Jarri behar diegu lurra virtuala, haueri, intensitate horiek biltzeko hemen, amplifikatzeko, eta bihurtzeko tensioan, tatxan-tatxian. Adibidez, demagun zenbakia dela bat, 0, bat, 0. Dala, 8 gehi 2, lo que sea. Hau baldin bada bat, hau egongo zan konektatu da hontza. Hau baldin bada 0 konektatu da hontza. Hau baldin bada bat honutza. Eta hau baldin bada 0 honutza. Bai hemen zirkuito honentzat lurra. Hemen 0 voltio lurrarekoak, hemen 0 voltio virtualak. Osea, hemen egin dugun analisia, igual zaio, intensitate hori ez da aldatzen, hau 0 eta bat den edo ez. Gauza da, bat baldin bada, intensitate hori hemendik dator, hau ere bai, hau, eta hau, bi horiek biltzen dira, hau da, 4 aldiz txikiagoa, beraz bakoitzaren pisua biltzen dugu, hemen biltzen dira biak, eta amplifikatu. Hoixe da ideia. RBR bihurgailua. Eta hau, aztertzeko, aztertu dezagun. Aztertu dezagun, ja. Aztertu kazue. Bai. Aztertu dezagun modu orokorrean. Kalkulatu dezagun, hemen biltzen ditugun intensitateak, hemen, intensitate totala, zenbaki digitalaren arabera. Osea, intensitate totala izango zen, zein da? Pues, intensitate hau biltzen dugu guk, intensitate hau dela hau, VR zati bi R, hori biltzen dugu, digito honen arabera, B3-ren arabera. Hau baldin bada bat biltzen dugu, eta baldin bada 0 desagertzen da. Orduen, formula orokorra guztientzat, digito guztientzat, izango zen hauxe. B2, hau denean bat, hau jartzen da hemen, eta biltzen dugun intensitatea da hau. VR, zati bi R, zati bi. Eta B bat izten denean biltzen duen intensitatea da hau. VR, zati bi R, zati lau. Eta azkeneko digitoak biltzen duen intensitatea da, VR, zati bi R, zati zortzi. Hau izango zen. Berdin. Bueno, zertxo baita hemen txukundu behar dut ere bai. Eta egin behar dudana da, faktor komun atera behar dugu, VR zati bi R. Venga, VR zati bi R. Dala intensitate maksimo hori, bider. B3 gehi B2 zati bi, gehi B1 zati lau, gehi B0 zati zortzi. Bale, eta oraindik gehiago txukundu behar dut. Zeren nire helburua izan behar da, hemen oraintxe ezabatu dudanan formula ateratzea. Zenbaki digitalaren balio zehatza formula bezala. Begira, nik oraintxe hau bidertzen badut, bider iru, eta zatitu zati bider iru, oza, bider bat, hori egiten badut, oza, zortzi, bider zortzi eta zatitu zati zortzi, orduen, hau egiten behar dut, azpikoa, hemen jarri behar dut, azpiko zortzia hemen jarri behar dut, eta goikoa erabili behar dut, hemen batutzeko, o bidertzeko, orduen izan behar dut, VR zati, zortzi bider bi, 16, bale? Bi, berlau, bider R, eta orain, goiko zortzia erabili behar dut hemen sartzeko, eta izan behar dut, zortzi bider B3, gehi, zortzi zati bi,
lau bider B2, gehi zortzi zati lau bi bider B1, gehi bat bider B0. Eta zertarako egin dut hau? Pues begira. Hau zer zan? Hau da balio digitalaren formula. Balio digitalaren pisuak hemen ditugu orain. Balio digitala. 0tik 15era. Zenbaki guztiak hor daude. Eta hauxe bereizmena. Ikusten duzue? Intensitate bezala. Intensitate tola. Bakarrik oraindik falta zaigu hori dena tensioan bihurtzea. Hementxe. Intensitate guzti hori hemendik pasatzen bada, hemen 0 voltio, orduen geratzen zaigu kalkulatzea VDAC dela intensitate hori minus intensitate totala bider RA. Orduen, hau dena bider minus RA. Izango genuke minus RA zati R, bider VR zati biber lau, bider balio digitala. Jarri behar dut horrela. Tatxan, orduen. Teorikoki hemen grafika horretan ikusi dugun formula, hemen txelortu dugu zirkuito honekin, ulertu dugula. Lortu behar dugun tensioa irteeran da, zenbaki balio digital horren pisua, bider bereizmena eta amplifikatuta nahi badugu. Bi resistentziak berdinak baldin badira, hemen txe badaukagu bloke hau egiteko gure lehendabiziko zirkuitoa. Bai, zeren, berrelikadura negatiba, 0 voltio eta... Baina, hoi ez arazoa, bai, buelta mandezakezu edo... Gauza da, bereizmena eta balio digitala. Eta tensio bihurtzeko, pues, amplifikazio hori. Zirkuito honi esaten zaio R bi R digital analógico bihurgailua, converter. R bi R digital analógico converter. Bale, utziko dugu.